Pues orain nago, ia, nik esangon, eskez nahi zau sartzen, ze behin bakizu ze gertatzen dan, ahoa zabaltzen dugunean, zaska datorrela, bai. Nik esango Eta gaur neuke... pijamara jartzera joan, eta... Horregatik ez dut esango lortu dotenik menopausika titulue. Baina uste dut, baietz, ja oso gitxi geratzen zaidala. 11 hilabete egin dituzulako, Hori da, esaten dute, Hilekorik gabe. 12 hilabete egon behar duzula hileko eukibarik. Eta nik esango neuke egin ditu dela, baina hau txikiarekin esango dizut. eta nola bizi duzu fase hau? Basikeran, txarto, potolotu itxen zara. Hauz ez da bakarrik gizendu. hilekoa. Ez, hori Hilekoa igual- gitxilekoa da. Hori azkenien onartzen dozu, pues, holan izan bidala, baina beste guztiz edozu. A ber, nik sujetadore hau jasin dut jantzi. Kamiseta hori ezin dut jantzi. Ze pasatzen ari den nire gorputzean? Pues hori dana pasetan jatz, hori ja fizikoki. Baina ja, gero animikoki da, da barraketan egotia moduen. Pasada bat. Altzatzen zara ondo, gero hasten zara. Dozin gauza disgustuen egar. Gero, jori, zera da, gantzertera gore. Ez da poseída. Eta karo hormonak, tio, poseída total. Eta seinale horiek guztiak lotzen dituzu zuzenean... Azten zara ikasten, itzalietara joaten, irakurtzen, eta gero hortik bakarrizketa bat ateratzen da, inbeste informazio daukozu, eta konturatzen zara hori dan hori, igual beste baten dako, ona izan dan dala, emakume zen gizon, zu moduan dagoen batek, oso ondo, daroa edo ulertzen du zure mensajie, baina pertsona horrekin, hau da, menopausika batekin bizidanak, ez entzuten dagoen monologoa esaten dau, ja, claro, claro.